hiria lokatzetan. Lehenik eta behin, ohar bat. Hau ez da, 1983ko uholdei buruzko saio bat. Katiuska mentalak jantzitza zue ala ere. Porlanezko, postalezko Bilbok eskutatzen duen basatzan, murgildu nahi dugulako gaur hemen, zuekin. Iberdrolako dorre altxatu aurreko Bilbo eraiki zuten mendimagaletako txabolak aldarrikatzeko. Bilbao markatik, kanpo bizitzeagatik markatutakoak erdigunera ekartzeko. Desagerrarazi nahi diren banakoak, kolektiboak, hizkuntzak, borrokak lorarazteko. Antxoni, Asiri, Kandela, Daio, Gilene, Gul, Ira, Itza, Elorri, Jalila, Sunu. Ederki asko dakizu ezuek. Dena ez da Gran Bia. Dena ez da katedral eta beirate eder. Mututako jende gehiegi dago hemen. Beren-beregin mamututako hizkuntza eta hiztunak ere bai. Antxoni, Asiri, Kandela, Daio, Gilene, Gul, Ira, Itza, Elorri, Jalila, Sunu, ederki asko dakizu ezuek. Lokatzak sendatu egin dezake bat. Bi, hiru, denak. Zenbat eta mamituago, orduan eta ongarriago. Altxaditzagun gure garun barrenak, beraz. Saltoki hiri honen lurrindegiko pasilloak, lurrusainez betetzera goaz. Eta nabilerako nago aineke ikusirik antenok ainun gauzak ain ilun begiak ailauso eskuak ainutzi nabi eta nabilerako nago aintzik ala ere gerritu egiko nazala ere hau mere urra da emendako nere etxe bakara nere etxe bakara nere etxe bakara Colegio del Sagrado Corazón de Colombia.
Maribel Gorostik Bagoitza baserritar tarea zarrak kontatuta dakigu. Mojen ikastetxe horrek txiki sarrera zituela. Grandiatik bata, atzeko aiala kaletik beste. Granbiakoa, nola ez, aberats etxeetako neskentzakoa zen. Atzekoa, pobreetakoa. Neskame etorri zen Bilbora eta bera ere pobreetakoa baitzen. Ona beharrera iritsitako euskaldun gehientsuenak bezala. Gorosti Zagoitza atzeko atetik sartzen zen Granbiako eskola hartara josten ikastera. Ikasi zuen, eraitsi zuten eskola. Orube utxean eraikitako korte inglesa inauguratu zuten 1979an. Eta Granbiako sarreratik sartuko zen barrura. Arropa erosmena. 20. Mendean ezagutu zuen aurrerapen handientzat zeukan saltoki hura. 10 urte lehenago ireki zuten Galerías Preciadosekin batera. Aurrerapenak aurrerapen baina, atzeko eta aurreko sarrerak badira ingelesez ebakitako eraikin eta ekimen ofizialen egungo hiri planoan ere. Solairu sozioekonomiko arteko eskilara mekaniko batzuk gora bera. Miren, mesedez. Looking for a bus? We are looking for the bus station. Pues bueno, vamos a coger el bus y bueno, ya nos vamos para Madrid y no sabemos por dónde se entra aquí, en el intermodal. ¿No entendéis lo que pone ahí? Sí. Bilbao Intermodal. Bilbao Intermodal. ¿Y abajo? Sarrera. ¿Y qué es Sarrera? Sarrera significa... Metrobús. Sarrera es vía. No, será estación, ¿no? Estación. Estación Intermodal de Bilbao, so we're here and we're going to find it, I think. So, you don't know how to enter? No, not really, but... Do you know how to enter to the bus station? No, just going to over there because it just looks like the entrance. No, no sabemos, no tenemos ni idea. Pero en aquí no sabemos que es una estación de autobuses, desde luego. Viendo un poco lo que pone ahí, Bilbao Intermodal Sarrera. No, sabríamos. ¿Qué creéis que es Sarrera? Pues no tengo ni idea. Sí. Podría ser un hotel, ¿no? La forma de un hotel. La forma de que tiene, sí. Sin embargo, estoy mirando que hay un gimnasio arriba, ¿no? We are looking for the metro, for Bilbao Airport. Turista bati, hotela iruditu zaio ere. Besteak ez ditu ez intermodal ez sarrera hitzak ezagutzen. Autobus eta metro ikurrak fatxadan agertuz gero, geltokietarako sarbidea dela ondorioztatuko lukete dene. Hauxe albistea, EITB-ren webgunean, abuztuaren 10ean, erdaraz bakarrik. Titularra. Los turistas y sus problemas para encontrar la entrada en la intermodal de Bilbao. Azpititularra. Algunos turistas nos han contado en Boulevard las dificultades que tienen para encontrar la entrada al no entender lo que significa la palabra sarrera. Benetan, euskara normalizatzeko jaio zen ente publikoa. Benetan. Laburbilduz. Ez lehen eta ez orain, ez hemen eta ez inon, sarrera guztiak ez dira guztionak. Intermodalekoa adibidez, agian ez da turista ez diren etorkinetan. Ez da euskaldun antzatene. Benetan? Thank you.
Bai, kolombiarra naiz eta sarrera aurkitu dut, ezta? Orain dela 15 urte ailegatu nintzen ona Euskal Herrira. Euskaldun bat ezagutu nuen eta orduan aukera sortu zitzaidan ona etortzeko. Eta, bueno, Kolombian erabaki nuen Euskal Herria ezagutu nahi nuela. Eta, pues, horrela izan da nire abentura ona ailegatzeko. Eta, bueno, nolatan euskara ikasi? Nola izan da prozesu hori? Nola baite giltza bat izan da euskara zuretzat? Bai. Ze bide egin duzu? Bai, zalantzarik gabe oso garrantzitsua izan da niretzat euskaraz ikastea. Bueno, guretzean beti izan da bere espazioa, historia oso luzea da, bueno, orain beste upeleko zagardoa da, ezta. Orduan, prozesua ederra izan da, konplexua bezain gogorra, euskaltegian ikasi nuen, aekan hasi nintzen, gero utzi nuen, gero berriro berreskuratu nuen Arturo Campion euskaltegian, eta bueno, poliki-poliki alegina handia egin dut ikasteko eta harremanetan jartzeko jendearekin, inguruarekin, ikuste dut oso garrantzitsua dela, baina esango nuke prozesu ederra izango dela beti nire bizitzan. Nik uste dut inoiz enaizela damutuko. Nik uste dut zarrera politikoa dela. Eta horrela beti ikusiko dut. Nik uste dut hau dela zarrera, ez da, pues, beste ikuspuntua lortzeko eta izateko. Dagoeneko, hemengo asko jakinaren gainean egongo zarete ziur aski, baina Laura Penagosek egin dizkigu ekarpen handi batzuk euskaldunon komunitateari, besteak beste atzerrian lurra garratze antzez lana edota orain egiten ari den putaren bakarrizketarena, baina baita ere esaldi gogoangarri batzuk ere utzi dizkiguzu dagoeneko, ez, berrian idazten dituzun artikulu horietan. Esate baterako, behin izan nintzen migratzaile, orain euskalduna naiz. Edo, ni ez nintzen hemen jaio eta euskaraz hitz egiteak sentitzen dudan deserriari lurra eman dio, sendabelarra balitz bezala. Lehen Loreak aipatzen zuen, ez? Giltza izan ote den euskara, hau entzunda sumalitek, ez? Lur bat, giltza bat, etxe bat, zer ematen du kanpotik datorrenarentzat? Bueno, euskaraz hitz egitea deserriari lurra eman dio, eta hori ez da marka makala. Nik behintzat horrela ikusten dut, horrela sentitzen dut, eta nire bizipena eta nire eskarmentua da. Eta hori handia da. Horretaz gain, profesionalki baita ere euskarak iaia dena eman dit. Nire amaizkuntza gaztelania da, eta asko kostatu zitzaidan antzerkia gaztelaniaz egitea edo sortzea, behitu ze, no, ze paradoxa. Eta poliki-poliki, pues, hainbeste lana, hainbeste harremanak eman dizkit euskarak, orduan ederra da, eta gero eta gehiago sentitzen naiz ehuntzen ari naiz hemen Euskal Herrian, eta hori oso garrantzitsua da. Ze migratzaile naizenez, ez da, esaten duzuen bezala, horrek modu batean edo bestean lurra eman dit, eta aldundu nau. Bai, orduan, zalantzarik gabe oso garrantzitsua izan da niretzat, euskaraz hitz egitea
Eta, claro, nola ez hemen, oza, Euskal Herrian euskaraz. Orduan bizipena ederra da, egunero beti aukerak bilatzen ditut euskaraz hitz egiteko. Orain iritzi berria naiz hemen Bilbora, baina 15 urte bizi izan naiz Nafarroan eta kontu bera egin dut. Beti bilatzen ditut aukerak hitz egiteko. Hori ja da nire nortasunaren parte, kolombiarra naiz, baina euskalduna eta bai migratzaile izatea da iraute orain naiz ateratzen iraupena ez transito bat da. Bai. Eta nik zut hori oso garrantzitsua dela ulertzea eta kontzientzia hartzea. Dudari gabe. Eta, bueno, guk noski ez, etorkin gisa da migrante gisa Euskal Herrira etorri eta gustatuko litzaidake jakitea modu guziz euskaldunok, izan euskara dakigunok, hizkuntz komunitatekok, eta ez direnak, nola hartu zaituzten. Bai euskararekiko harremanean, alegia etorkin bat euskara ikasten, horrek ze sortze ote duen, ez dakit, ba, alako kontrasenen bat inori, eta beste alde batetik gugeuk euskaldunok nola hartzen dugun hori edo. Zuk nola izan da bizipen hori? Baina zer zehazki barkatu? Oztoporik edo somatu bai, izan dezu? Zaila izan den, bidean oztopoak, ezagit, arazoak, batzuk ondo hartu dute, beste batzuk... Bueno, bai, nik uste dut, alde galdera oso sakona dela zenik puntu ezberdinak ikusten ditut. Alde batetik, iruditzen zait oso garrantzitsua dela euskara ofiziala izatea. Nik uste dut... hori oso ezaguratsua dela, ez da? Osea, zu joaten bazara, lurralde batera edo herri batera bizitzera eta ikusten baduzu, hau dela kultura, ikusten dut ikuspuntua ezberdina esango litzateke, zomo, hemen euskaraz, normala. Orduan, lehen aipatu dudan bezala, Nafarroan, orain adibidez, ez da euskara, ez da ofiziala. Zer ikusten dut, borondate politikoa handia, behar duela hori sortzeko. Bai, gero, iruditzen zait, ez dela posible ordaintzea euskaraz ikasteko. Zabar, zemezua da. Zemezua da. Orduan, nik uste dut oso garrantzitsua dela borondate politikoa izatea, alde batetik, gero, beste aldetik, doainik izatea berdin da jatorria. Berdin da jatorri. Eta gero, kalean hitz egitea, espazioak erabiltzeko. Ze batzuetan ematen du, pues erdalduna garela, eta ez dago gaizki, ez da? Baina euskalduna gara ere bai. Orduan ikuste dut garrantzitsua dela, kalean hitz egitea baita ere, eta pertsonek... jendearekin beti saiatzea hitz egiten. Edo zein dela jatorria. Bai. Bai, batzuetan ez, alako ez, bereizketak egiten ditugulako, ez, euskal komunitateko ok, ez, sumatzen dugunean, edo gure begirada arrazializatzaile hori erabiltzen dugunean, ba, oarkabean ere esi bat baino gehiago eraikitzen dugu ziur aski. Migrazioaz ari gara, hizkuntzaz aritu gara, baina bueno, ba, ez, beste auzi soziopolitiko guztietan bezala emakume edo gizon izateak, emakume edo gizon gisa irakurria izateak ez gaitu leku berdinetan jartzen, ezta? Migrazioarekin lotuta, eta zeure bizipenetik abiatuta, sumatu duzu desberdintasun hori zertan izan liteke diferentea, ez herrialde batetik bestera doan gizon baten esperientzia emakume batena, migrazioak gainera esan nahi duen guztiarekin, ez da, egoera vulnerable batean etortzea,
Bueno, atzerrian lurra garratz eder horretan, utzi zeden izkigun, horren printza batzuk, baina eskertuko nuke hemen ere garatzea. Bai, tamalez, emakume izatea ez da bat ere erresa. Beti neurria ematen behar dugu, zentzu guztietan, beti, ez da, fizikoki, intelektualki, eta bai, zalantzarik gabe, bidaia, osea, migratzailea ez da bat ere erresa, aukera hartzea oso gogorra da. Bakoitzak berea, ez da. Eta beti, adibidez, segurtasuna, claro, arriskua asko ditugu, batez ere hemen, adibidez, irian, ez da, gauean ateratzeko, privilegio ezberdinak ditugu, horretaz gain klase sozialak, horretaz gain azala, osea, egoera oso komplexua da. Eta nire kasuan, bueno, ni saiatzen naiz, nire bidea egiten, hemen Euskal Herrian, niretzat oso garrantzitsua da sortzea, eta sortzea bidea da nire ikuspuntua bideratzeko, ez da, transmititzeko nik nahi dudana. Orduan ez dakit daudera pizka bat erantzun. Nik uste dute baietz, ez? Konplexutasun hori, ez? Azkenean emakumeengan gorpuzten dela, ez? Modu bereziz, ez? Migrazioaren esperientzia horrek dakarren zaurgarritasun guztia, vulnerabilitate guztia, arrazializazioaren begia, ez? Edo begi arrazializatzailea ere emakume eta gizonengan ziuraski ez da berdin gorpuzten, ez? Ez da berdin. Oso ondo. Ba, segiko genuke, espero dugu gure lokatz honetan zikintzeko baino sendagarri izateko balio izan dizula, edo batzutan zikintzea da sendatzeko modua baita ere, beraz, benetan eskerrik asko Laura, eskerra, eta eskerra. Segiko dugu beste lokazti batzuetan. Bai, eskerrik asko eskerra. Zuei plazera. Landa eremuko gure amona euskaldunak saldoan etorri ziren Bilbora neskamelanetara. Gaur egun emakume migrante asko eta asko datozen era berean. Miren Amuriza bertsolari eta idazlea. Zurea da hitza. Atzera kontaketa bat. 10. kapitulua. Bilbo, 2024ko martxoa. Tia Luisaren biografia irakurtzen ari naiz Guggenheimeko entzungelan. Hiria lokatzetan, lokatza landaguneetan, landatarrak hirian. 9. kapitulua. Berriz, 2024ko otsaila. Apunte batzuk. 2. Bilboko euskaldunen 145 Bizkaiko barnealdetik etorritako jendea zen 1920erako. Horietarik gehienak etxeko andreak eta neskameak. Herri txikietako andraskoek euskaldundu zuten Bilbo. 8. kapitulua. Ispaster, 2023ko maiatza. Tia Luisaren hileta noiz amaituko nago Elizpeko eskelari begira. Basurtu nilzan, 86 urte ebazala, Elizakoak eta itasaintuaren bedeinkapena hartuta. Herrian lurperatzea erabaki dute aizpek, bakarrik egon ez dadin. 7. kapitulua, kotxean, hiletarantz noa amumarekin. Tiaren zaintzaileaz galdetu diot. Nikaraguarra zan, esan dit, gazte-gaztetxue.
Da semie, gitxi gutezan Bilbora. Da gixona, gixonik ez eukon. Ha ez? Ez, solteri esan. Da semien haitxe? Txiga, tanta pregunta ezakinik, eh? Zu kapaz, beste liburu bat etxeko. Danik ez dole iduko, así que, aia pelikulas, konta engotzut. Zeigarren kapituloa. Bilbo, 1948ko Gabonak. Tia Luisak 22 urte dauzka eta azkenengo hirurak Indautxuko bankari baten etxean egin ditu, umezain. Lanik barik geratu da, baina ez du jaioterrira itzuli nahi. Bosgarren kapitulua. 1947ko Uda. Bankari jaun handeren alaba txikienak urte eta erdi dauka, eta Tia Luisak goiz, eguerdi eta gau bularra ematen jarraitzen du. Amak ezion eman nahi izan. Laugarren kapitulua, Gernika, 45ko azaroaren azkenak. Tia Luisa autobusari itxaroten. 19 urte dauzka eta sabela erabat jaitsi gabe. Inude doa Bilbora. Aina, esango diote, aina freska. Hirugarren kapitulua, Izpaster, 45ko domu santuak. Baserrian erditu da Tia Luisa, medikuak eta auzoko andra batek lagunduta. Bere amak hasiko du jaio berria amamak. 10 seme alaba gehi bat, 11. Bigarren kapitulua, Izpaster, 45ko udaberria. Tia Luisa etxetik ia irten barik dago umedun geratu zenez geroztik. Goizego 6:30etako mesara joaten da eta inok ikusi orduko bueltatu etxera. Lehenengo kapitulua. Leku ez ezaguna, data ez ezaguna. Tia Luisak umedun dagoela esan dio aitagaiari eta aitagaiak ezetz, ez dela berea izango eta gehiago beragana ezurreratzeko. Balago baserri baten edo txiki baten mal visto. Baina kapitalen imitu zen da, bizimu etaten, ne? Inor begira izan da ere, berdin egin lehenke. Inor begira izan da ere, berdin egin lehenke. Todo lo que fuera que hoy.
eta gu ere atzeko atetik sartu gara. Eta zuek? Nondik sartu zarete zuek? Ate nagusitik? Ez antzarete sentitu arrotz inoiz, ala ere, solair, pasillo, kale, zubi, zumarren ordezko palmera, geltoki, anabas, honetan. Porlan, espaloi, kale, zubi, eraikin, eta besterekin egiten da. Guggenheimekin ere bai, eta hemen gaude eta postutzen gara. Baina, Oiane Ruiz, igo zaitez, mesedez. Oiane bilbotarra da, naiz eta Madrilen bizidan, aspaldian, eta Madriletik etorri zaigu ona, eta arratsaldean Madrilera doa. Iritik irira, benetako irira behar bada. Arkitekto eta urbanista, eremu horri feminismotik begiratuz ekarpen handiak egin ditu, eta oraintxe bertan UNEDeko ikertzaile da, zientzia, lurraldea eta kooperatibismoaren katedraren barruan. Eta galdera da, iria Porlan, espaloi, kale, zubi eraikin, Guggenheimekin eraikitzen dugun horretan, zer dago atzean? Zergatik? Horrela eraiki? Bueno, lehenengo da eskerrik asko, oso unkitua nago, ze gainera nere ama den historia da bebai Corte Inglesen izan dako eskolana, nere ama ere sartzen zelako atzeko kale horretatik. Orduan nago pixkat, no? Zaten, hostia, ze pasatzen nahi da? Sorginak. Bai, total, ostras. Bai, oza, bueno, guk urte piloa da mazkigu, ba, feminismotik eta beste ikuspundu askotik, iriari begira, iria ulertzeko bide horretan, eta nik uste dut Porlana, materialak, formak hor dago zela, baina gure teorian behintzat, hor dago forma eta funtzioaren arteko jolasa, ez? Zein da tor lehenengo. Iriaren forma edo iriaren funtzioa, ez? Eta lau hiru datu emango ditut, ze hau oso aspergarria da datuetan ibiltzea, baina gaur egun mundu mailan biztanlegoaren erdia baino gehiago hirietan bizi da. Eta nazioarteko erakundeak esate dute 2050erako 70%-a biziko garela hirietan, eta ez bakarrik hirietan, baizik eta hiri oso hondietan, eskala handiko hirietan, ez? Paraleloki, energiaren kontsumoaren bierenak hirietan ematen da. Barne produktu gordinaren 80%-a hirietan dago kokatua, ez? Osa, nik uste dut gaur eguneko kontradiziorik nagusiena agian hirietan dago, eta gure ustetan zalantzan jarri behar da eskala handiko hiriak, ote diren etorkizuna, mundu bizigarri baten alde, begirada hortatik begiratuta. Aspalditik ezagutzen dugu elkar. eta uste dut alde horretatik behar bada Corte Ingleseko atzeko atea espero, baina gure hizkuntzarekiko obsesioa bai, ez da. Eta hortan, ez, loreak aipatu ditu, ez, hiria eraikitzen duten hainbat elementu, baina gure ustez, hiriak eraikitzeko argamasetako bat hizkuntza bera ere bada, ez, daukan indar performatibo horrekin guztiarekin. Momentu honetan, zein hizkuntza ikusarazten dira hirietan? Eta hizkuntzarik desagerrarazten ote dute? Edo hizkuntzen bidez, zenbateraino eraikitzen da hiria? Hor oso komplexua da historia, baina nik uste, behintzat nire esperientzatik argi izaten ari garena da, adibidez apoetan, irian telomendu plan generalak ditzen diren hauetan, genero perspektiba eta euskeraren, euskeraren inguruko ebaluazioa egiten denean, ondorioak eta pixkat identifikatzen diren erronkak oso bateratua doazela, ez? Eta nik uste dut egia dela, eta pixka bat, igual errepikatzen nahi zontan, baina eskalen rolloa edo eskalen dimentsioa oso importantea da usurbien egindako
lan batean oso agerian gelditu zen, eta hor nolabait bizitzari lotutako zaintzaren eskalak, eskala hauek, eskala txikiagoak, pertsonaren eskala, auzoaren eskala, pertsona eta auzoak dituzten dinamikak, lurraldearekiko lotzen dituzten eskala, bideak, paisaia guzti horretan, euskera bermatzeko edo sendatzeko edo osasungarri mantentzeko, eta bestalde batetik berdintasuna nolabait lantzeko, violentziaren kontra, segurtasuna, zaintzak errezago egiteko, hor nik uste oso lotuta doazen gauzak dira, ez? Nik uste dut, iria undietan zaila dela, nik uste nabarmena dela, ez? Euskera bizigarri, euskera osasuna, bebai, kanpotik datozenek euskera naturalki edo, no? Berak esan duen bezala, Laurak esan duen bezala, ez? Ba, lur egiteko, zure lur egiteko euskera bide oso zuzena eta beharrezkoa dela, ez? Nik ez dakit niz Bilbo baten, seguramente, ba, oztopo gehiago dagoz. Ba, hor, bueno, paisaia linguistiko oso bat, ez? Iritik bazoinez, ez? Eta iria sartzen da hanketatik eta sartzen da begietatik eta bereziki esan genezake ofizialki edo hegemonian kokatzen dien hizkuntzatik eraikin izenak, ez? Bueno, esan dugun sarrera hitzak sortzen dituen ulermen arazoekin, ez da? Nolabait hor gertatzen joko hori. Badago beste fenomeno bat, metropoli, mendebaldeko metropoli eta mentzat uste dut gertatzen ari dena, ez? Eta da hirien erdikaldeak oso identikoak bihurtzen ari direla. Urbanismo aldetik edo kaleak oso antzekoak eta bereziki bertan jartzen diren denda, saltokia handi, taberna modu, ez? Ola, ikaragarrizko homogenizazio batera bultzatzen du gaur egungo hiriak. Horrek zer esaten du gutaz? Ba, bitu bezogunen, bueno, horrelako beste roio bateko baten inguruko eztabaida batean atea zen edo nik botan unez, askotan feminismotik esaten dugunean pertsonala politikoa dela, nik uste dut gure esparruan behintzat hasi behar garela esaten espaziala ere politikoa dela, ez? Nik uste dut horren atzetik privatizazio eta eskala handiko ekonomien no, mundua ez dakit nolabait kontrolatzeko edo gauzak edo kontrol honetan erreztasun gehiago izateko eskaparate hauek agertzen direla, ez? Alde batetik, horrek ekonomiaren edo lurraldeen metabolismoan eragino oso handia dauka, ez? Bilbon gaude, Bilbo hiri industriala zen ni umea nintzenean, eta nire ama umea zenean gehiago, eta orain zerbitzu hiri bat da, ez? Eta horretarako, pues, aldaketa guzti hoietan elementu asko agertu dira, baina agertu dira paisai ez da identitaterik edo gabeko edo kapitalari lotutako identitatearekin doazen paisa hauek agertzen dira, ez? Nire galdera izango zen gurean arrotzak baldin bagara edo gureak arrotza egiten baldin bagaitu hor orduan zer egiten dugu, ez? Nola edo nola loretzen da euskera dinamika global eta ekonomiari bakarrik lotuta dagoen honetan, ez? Horrekin lotuta pixka bat, ez? Ez dute buruan ondo gorde, ez? Hasieran eman duzun datua, ez? Jendearen zeinbateko zehatz, ez? Bizi den hirietan eta hiritartze prozesuaren bueno, ez, nola bait denok gara iaia hiritar eta gainera hiritar izatea amets dugu, ez da, gaur egun, euskal hiria da, ez, iaia konpartitu dugun, azken utopietako bat edo azken kontsentsuetako bat, ez da. Baina norentzat eraiki dira eta eraikitzen dira hiriak, eta eraikitzen dira inoren kontra? Bueno, momentu honetan, hiri modernoa deitzen diogun proiektu honen sorrera, ez, aurreko mendeko 30 hamarkadan ematen da, ez? Eta hor, ba, gizon burgez, europar batzuk batu ziren, eta gerra pasata, ba, pizkat markatu zituzten hiri modernoaren zutabeak, ez? Hor, gauza, positibo batzuk egon ziren ere bai, baina agerian dagoena, ba, kasi mende bat pasata, dala oso
ez dakit, beraien neurrira egin zutela hau, ez? Orduan, hiriaren eta Amaia Pérez Orozko ekonomista feministak esaten duena, no? Ciudadano BBVA, ba honek Le Modulor frantsesa zelako hau, Le Corbusier hau, edo Suizakoa eta gero Frantzian bizitakoa, eta Le Modulor hau gizon bat da, gizon haundia, gizon zuria, zaintzetan lan egiten ez duena, ez? Eta orduan, norentzako eginda dago hiri modernoa, ba, pertsona edo subjeto hauen neurrira. Noren kontra, ba ez dakit kontra, baina gertatzen dena da, gizon hauen funtzioei erantzuten diola hiri modernoak. Orduan, beste guztiok, emakumeak, umeak, zarrak, etorkinak, danak, moldatu behar ditugu gure funtzioak hiri honek hartu duen formara. Mugikortasuna, zainketak non eginez. Eta zutabe hauetariko bat izan zen funtzioen banaketa, ez? Hirian hemen lo, hemen lan egin, hemen ospitalak, hemen zarrak zaindu, hemen naturarekin kontaktua, hemen kirola egin, ez? Eta horretarako asko mugitu behar izatea zen helburu bat, ez? Modernidadearen ideia nagusi bezala, ez? Autonomia mugikortasuna zen. Nere amak esaten zuen, ez? Nik gidatzeko karneta atera nuenean sentitu nuen benetako askatasuna. Zergaitik mugitu al nintzelako eta mugitzea modernoa askatasuna zen, ez? Gaur badakigu, bueno, horrek kriston peajea ekartzen dula bizitan, ez? Azkenen lanera ordu bete tarratzen baldin badzu edo ikastolara joaten, eskolara, ospitalera, ez dakit nora, ez? Orduan, bai, iria gure kontra, bueno, gure alde behintzat ez dago. Zuzeu, zara Guggenheim aurreko Bilbo ezagutu eta bizitakoa, bai. Eta ondorengoa ere bai, ez da? Hiri eredu honek, ze, bueno, lehen aipatu duzun, ez? Pasadan mendeko horra biatzen den horren garapen edo luzapen bat da, ez? Hor beste jauzitxo bat gertatzen da. Zer ekarri du onera, zer txarrera, zer intensifikatu du? Bueno, ba, prozesu hori bizi izan dugun nontzako, edo, bueno, netzako bintzat, ez dut, generalizatuko, baino ba, Bilbo da gaur kotxean entorrela esaten nuen, jo, Guggenheim da pizkat Ruper Ordorikaren erdoiaren abestiak, no, aipatzen duen Bilbo horretatik zerbitzuetako hiri diratzu batera pasaje hortan, netzako Guggenheim da Matrixeko pilula bezala, abian dura hundiko bidai horretan, ez, nola diteko azelerazioa ematen diona, ez? Eta horren arira edo Guggenheim, Urdaibaiko Guggenheimaren proiektua gaur mai gainean dagoen zegoen, no? Pizka misterio horretan oso interesantea da, zen azkenengo hamarkadetan hirigintzaren inguruan mugitzen garenok, ba, feministak, pizkat no ikuspegi berde, morea, gorria daukagunok, esaten genuen, joe, biztanlegoaren 70%-a biziko bada hirietan, orduan ba, berdintasuna edo borroka politiko nagusienak hiriaren inguruan daude, ez? Eta hortan ari ginen, ez? Oso importantea da hiriaren forma eta funtzioak aztertzea eta borroka hortan denok egotea hirian dagoelako etorkizuna. Eta nik orain ez dut hori, osea pentsatzen dut hori dela irakurketa kapa bat. Baina irakurketa kapa horren atzetik badagoela bigarren bat, eta nik uste erronka nagusiena gaur egun, sistema kapitalista, no, koloniala eta guzti honi bueltamateko lurraldean dagoela. Eta ez da, eta neri ez zaik kasualidadea iruditzen, justo Matrixeko pilula hau, gaur, no, pixka pilula honen barruan gaudela, salto eman nahi izatea, iritik lurraldera, ez? Nik uste dut hor pizkat, bueno, igual lausnarketa oso interesanteak eukin behar ditugula. Bai, bide, azken galdera pixka bat hortiz zijoan, ez da? Hau da, Urdaibai aipatu duzu, bueno, naturgune bat, babestua gainera, ez da? Hiria naturaren kontra, ez? Sortutako artefakto bat edo bizileku bada, ez da? Nola, hamarkadetan horrela izan da gainera, ez? Osa, natura espulsatu da, eta gero, bueno, horre egiten dialako konponketa batzuk, edo deustone arbola batzu botatzen dira, eta ez ibaiaren bistaldean palmerak landatzen dira. Bueno, ze harreman dago hor iria, porlana, natura, ze alternatiba dago hor?
Osa, nik uste, osa, momentu honetan, ni gainera tesia metabolismo territorialaren inguruan, Espainia baziadaren inguru, osa, pizkati deia horri bueltak ematen nabit tesiarekin, eta ez dakit iria, bueno, iria naturaren kontra, iria sistemaren epizentroa baldin badan ikuste bai, badagoela. Osa, iria proiektua naturaren kontra doala, eta natura guga dela, nik uste, pixkan, no? Iruki hori argi izan behar dugula, edo nik uste oso, oso importantea dela. Orain dela gutxi irakurri nuen eta gomendatzen dizuet, Ciudades Hambrientas, da emakume arkitekta britanika bat, Caroline Steel, uste deitzen dela, eta horra aipatzen du nola hiri moderna industriari lotutako Londres, ez? Londres industriala sortu zanean, janaren beharra edo janaren beharrari hori asetzeko zelan sortu zen sistema, janaren sistema globala, ez? Eta nola nola mantentzen dan hori sistema janaren sistema gaur egun, eta nik uste hori superpotentia dela. Ze, janaren sistema global honek ekarri du lurraldearen eraldaketa bestiala. Eta ba, eta bebai lurraldearen suntxiketa leku askotan, ez? Eta aipatzen nien ni orain hilabetean astebete Kanarietan nago lanean, Gran Canaria zen, eta horrekoan barbakoa bat egin genuen, eta lagun baten urte betetzea zen, eta esan nion, zen nahi zu opari dezela, eta esan zian, ni nahi dut, patata frijitu plater bat, ez? Oso zalia darako. Eta esan nion, jo, ba, joango naiz, goiko herrira, hemengo papak erostera, ez? Bueno, ba, joan nintzen hiru dendetara, eta gero kooperatibara ere bai. Nekazarien kooperatibara, bertako kanaritako papak erosteko. Ez zegoen? Zeuden, Israel, Gran Bretaña, eta ez dakin ongo patatak. Osa, suntzitu da galditu nintzen, esan nuen ostia, baina zepa jatzen nahi da, ez? Bueno, ba, bueno, baina, suntzik eta... nuen nahi, hain itxura pesimistakin bukatu nahi, baina, bueno. Bueno, eraikitzeko asko dugula, eta nondik ere ari garela pentsatzen, ez da? Hori da. Mila esker, oia. Zuei. Ba, elkarrekin eraikoiko dugula. Hori da. Bai, basatza honetan ere lorategiak sortzen dira. Lizar Begoña, zure txanda. Imaginatu lorategi bat. Sartu barrura. Begiratu ingurura. Ukitu nahi duzuna, edo zer. Ibilu zure erara, bi lau edo zortzi hankatan, nahi baduzu. Tartu arnaza, usaindu. Geldi hor, hiru segundoz. Bat, bi, hiru. Orain irten zure lorategitik, eta etorri leopardirenera. Begiratu ingurura orain. Erlek sarraskiak egiten dituzte loreen kalizetan. Arbolen azal irekiak inurriz izurrituta daude. Beldarrez, euliz, barraskioz eta eltsoz. Han eguzkiak bizi eman zion arroza erretzen du orain. Eta lorea zimurtzen eta zimeltzen ari da. Liliak intsektuak anker jaten dituzte atalik delikatuenetatik, eta zefiro upada lehun batek loreak erauzten eta adazkak zatikatzen ditu. Il Giardino del Dolore du izena Giacomo Leopardiren lurpuzkak. Oinazez betetakoa da berea, non dena den tristea, zori gaiztokoa, eta denak egiten duen min. Neure buruari galdetu diot, zerrote den errealitatearekin fidelagoa. Leopardik sortutako natura partzelatu basati hori, edo iruditegi kolektiboan dugun jardin idiliko eta kontemplazioarakoa. Eta gero daude hiri lorategiak. Ezitutako belardi zati batek libreago sentiaraz dezake, leiotik partzela berde hori ikusteko privilegioa duena.
Ikeako landare domestikoak ere egunen itoaldian barrua apur bat sosegatzen dute. Lanaldi betean kuadro bateko nenufarrek, monetenak nahi baduzu, edo coworking geletako kaktusek arnaza hartzera gonbidatzen dute bat. Natura, irira hurbiltzeko saiakerak egiten dira. Kaleak berdatzeko urbanismo planak. Agian, asfalto arteko kaletarrek, landa apur bat usain dezaten. Horra, berriro, Gasteizko Biltzar Jauregiko lorategi vertikala, Bilboko Papi, Iruñeko Yamaguchi Parkea eta luze zegin ezake. Baina horra infrentzua ere bai. Bilboko lauzen artean azten diren belar zurtoinak eta periferia etxe zaharretako goroldioa edo abandonatutako etxeak estaltzen dituzten landare igokariak. Udalak kontratatutako lorazainek kendu beharreko belartxarrak eta inauzi beharreko sasi eta zuaizkak. Barruko ezetasunak horma bazterretan hasitako onjo eta lizunak. Goroldio, belartxar, onjo eta lizunen artean, geldi hor, apur batez orain. Hiru segundos, hiru, bi, bat. Agian, horrek, ez du imaginatzen zenuen lorategiaren antzik.
ateraten aurrenekoa, mila moztea izan zen. Polizidia sartu zen. Orozkotik eta Durangaldetik nator. Eskubide osoan eukan neure aurrekoen hizkuntza eskuratzeko. Amamari entzuten niona baratzeko sagarrondo eta gereziotuen artean. Protesta dezala. Ordaindu ez didaten letra erreklamatzen dut. Eta euskaratik erdaratzen jarraitzen dut. Mintzo naizen aldi oroz. Idazten dudan aldi oroz. Itzuli ezadazuen nire herentzia. Egin zuten aurrenekoa jaio nintzelarik. Hizkuntza lapurtzea hartzen. Gero gaztelaniaz idazten, mintzatzen saiatu nintzen. Bakea eskatu nuen eta baldintzapean eman zidaten zati bat. Hitza eskatu eta mihia moztu zidaten. Isilduko baniz, harriak mintzatuko lirateke. Blas de Otero Lourdes Iriondori eskaini zion poema honek ez du azalpen berezirik behar. Hori bai, 1968an idatzitakoa dela irakurtzen duzu eta Parisko 68ko maiatzera dijoakizu burua, nahi gabe bada ere. Hango espaloietako harripeetan omen zegoen hondartzara. Hiri honetako Granbiako harripeetan ezkutatutako euskara hondarretara itzultzeko berehala. Euskara etengabeko merkealdian dagoelako hemen. Historia urruna zein hurbila, adibidez Josia daukagu. Horra geri zaigu Miguel Unamuno, esaterako 1901an, Bilboko Lore Jokoetan euskarari hil eta kanpaiak jotzen. Garai beretsuan, sozialistek euskararen erabilera debekatzea eskatzen zuten, langileen arteko elkartasuna apurtzen omen zuela. Espainiako gobernuak berriz, udalen euskararen aldeko neurriak hainbat aldiz indargabetu zituen. Euskara eremu publikoan erabiltzea debekatzearekin batera. Ezagunak egingo zaizkizue konpromisoa. Abadinoko Karmentxurenak baino askoz ez zaharragoak dira. Lehen bizkaino eta gero basko zena bask bihurtu digutela orain. Horixe 21. Mendeko aldaera. Kopla, azken 100 urtean Bilbon euskara dakitenen kopuruak 10% egin du gora. 1920an 10 bilbotarretatik bik zekiten euskaraz. 10etik 3 2021an. Hori zer da? Aurrera gutxi ala asko egitea. Euskararen ordenantzarik gabeko Hego Euskal Herriko hiriburu bakarra izateari behingoz usteak, euskara asko ala gutxi azkartuko luke Bilbon. Batek daki. Baina galdera pertinentea dira. Mila bederatzireun da 1968an Blas de Otero. Mia moztu ziotela, hizkuntza lapurtu ziotela salatzen. 1968an gazteak saldoka, han eta hemengo kaleetan protestaka eta espaloi azpietatik mundu berri bat ateratzen. Pasatu dira urteak eta segitzen dugu nolabait hemen eta segitzen dugu euskaraz egiten. Uste dugu edo uste izaten dugu gauza asko zuzendu ditugula gainera eta gaur egungo gaztei bestelako leku bat eman diegula euskaraz bizitzeko. Baina bueno, tarteka zalantza ere sortzen zaigu. Horregatik hemen dauzkagu Maite Sarasola eta Asier Urkiza, mesedez igo zaitezte. Bueno, pixka bat
Ez dugu gezurrik esango, zuen gonbidapena pixka zirkustantziala, da gazte izatea zerbait zirkustantziala delako. Beraz, bueno, hori zuen alde izan dadila eta zama bat jendak izuela, ez da. Baina gazteak izatea ze aparte hori begibistakoa da, bilbotarrak dira, deustukoa Maite eta zorrotzakoa Asier, bertsolaria Maite, Asier literatur kritikan ibilitakoa, irakaslea momentu honetan, eta artez edo moldez euskaraz bizitzen saiatzen direnetakoak, ez da. Lehen aipatu dugu Euskal Hiria ere, ez, iaia kontsentsuatu dugun azken gauzetako bat, eta hori lehenengo galdera, ez. Gaur eta hemen, ez, momentu honetako Euskal Hirian, zer da edo zer suposatzen du gazte eta euskaldun izateak? Bueno, eskerrik asko gonbidatzearen. Nik argi utzi nahi nuke gazte, euskaldun eta bilbotar izatea ez dela aukera bat, ez da ematen zaigun aukera edo posibilitate bat, baizik eta norberak hartzen duen autu bat dela. Hau da, intimitatean, familian, etxe barruan egiten den zerbait da, euskaraz bizitzea, eta beraz ez da guri ematen zaigun edo eskaintzen zaigun aukera bat gazte eta bilbotar eta euskaldun garen aldetik. Beraz, uste dut gazteok hartu izan ditugun erabaki, bide edo autuengatik iritsi garela gauden lekura, euskal mundura, eta nire kasuan adibidez, hala izan da, etxe barruan euskara jaso dut, erabaki dut euskal filologia ikastea, erabaki dut helduen euskalduntzean lan egitea, erabaki dut bertsolari izatea, orduan argi utziko nuke autua dela eta ez aukera bat. Bai, bueno, egunon guztioi. Bai, nik ere esango nuke autu bat dela, esango nuke ere euskaldun izateko modu asko egon daitezkela Bilbon. Nik nire kasuaz hitz egingo dut, ezagutzen dudana delako, eta bueno, ni Zorrotzakoa naiz, hemendiko Zorrotzaurrun dago auzo batekoa. Guggenheimerekin konparatuta, ba, beste mundu bat, beste planeta bat ematen du. Eta niretzat izan da salbuespen bat, osea, autu bat, argita garbi, eta salbuespen bat edo gauza arraroa, ze nire inguruan, nire auzoan, ba, ez dakit. Benetako gutxiengo gara euskaldunok, orduan ba, nahiko inguru arrotza da euskaldunontzan, naiz eta bagauden batzuk eta bueno, konplizitateak sortzen saiatzen garen, baino. Eta orduan hori, eta bai uste dut Bilbon, ja orokorrago, Bilbon euskaraz hitz egitea kokatzen zaituela ba, toki batean, eta da nolabait hiriaren irudia auzitan jartzen duen toki bat, ze hiriaren neutraltasun hori da erdalduna, eta ba, kontsentsua apurtzeko modu bat da, eta kokatzen zaitu ba, bai, plazara botatzen zaitu. Eta gero euskaldun gaztea amaitzeko, euskaldun gazte izatean nire kasuan nik bizi izan dut ere, eta askotan hau ez da esaten, eta baino bakardadetik askotan, ez? Nire inguruan, ba ez neukan konplize gehiegi, eta bazen, jo, nik bidea hartu dut, edo konpromiso hartu dut, eta benetan beste inork ez du ikusten, na, bakarrik nago honetan, edo bai, orduan, bakardade sentsazio hori, gero jabazoaz, ba, bueno, erlatibizatzen edo konpliziak bilatzen, eta baino bakardade sentsazio bat badago hor. Eta, bueno, autu erabaki hori hartu beharrak, ez da? Euskaldun bizi edo aritu nahi izateak, tarteka bederen edo, alden einean, zer eskatzen dizute, zer exigentzia du horrek? Zerbait iuko egitea, eta beste alde batetik, baretuko nizueke, behar bada nahi edo pentsatu ez dituzuen banderak altxatu beharra, zer esango zenukete? Bueno, nik uste dut, ezken finean, hirian gaztelaniaz ari denak ez duela ezer galtzen. Hau da, dena euki dezake, egin nahi duen aktivitate, edozein aktivitate jaso dezake, egin dezake arazorik gabe, eta bueno, euskaldunok ez daukagu aukera hori, ez daukagu sorte hori. Orduan, bai eskatzen du uko egitea, euskara utzian aritzeak eskatzen du uko egitea, zerbitzu, edo bueno, jaso nahi duzun hori bere osotasunean ez jasotzeko. Baina, bueno, egia da guk espainolez badakigula,
Orduan, B plan hori badaukagu, hala ere, iruditzen zait, gure jarrera badela, etengabe, ez jendeak konbentzitu nahi, hemen gauzkera zaino dut, saiatuko naiz, ea ulertzen duen, ez? Orduan, eskatzen du konpromesu hori, baina bueno, B plana badaukagu, eta beraz, uko egin behar diegun aukera horien aurrean, soluzioa badaukagun naiz eta ez den, soluzio horiko nena eta gure guztokoena. Bai, gero hori banderena, nik uste, bueno, bai, altxatu behar direla banderak, eta azkenan, une oro ibili behar duzu borrokan, nola baita esateko, eta askotan ez daukazu gogorik, eta askotan igual nahiko zenuke, ba, besteri gabe, ba, gauzak egitea, euskeraz, baina banderarik altxatu behar izan gabe. Eta bai, altxatu behar dituzu, eta bueno, ba, zer eskatzen du Bilbon Euskaldun izatak, kemen handia, eta... Ez dakit gero, a ber, igual oso negatiboak izaten ari gara, gero komunitate batekin topo egitea ere ekartzen du, ez, ekartzen ditu gura guztiak, baina, bueno, komunitate baten parte sentitzea, nola egiteko arrotasun bat, ez, baina, bueno, ba, bueno, baina bai, plaza publikora ateratzera nola egitea behartzen zaitu, eta banderak altxatu behar hori, eta, bueno, holako tokietan bukatzen duzu. Olakoetan eramaten zaitu. Zagustuen gisa. Bai, hain justu iria lokatzetan jartzen ari garen honetan, ez? Iriari eskuarki aitortu zaion abantailetako bat, ez? Batez ere, ez? Gu nola baite modernitatean ezur mamitzen garen ontzat, ematen digula, ez? Nola baiteko anonimotasuna, ematen digula horrekin lotuta, nola baiteko askatasuna, ez? Norbera bera izan nahi duen izateko aukera horrekin lotuta anistasuna eta askatasuna, baina justu, ez, hor paradoxa, ez, edo paradoxetako bat, ez, euskaraz bizitzen alegintzeak azpimarra egiten du norberarengan eta zierzuk esan duzun bezala, ez, azkenean olako tokietara ekartzen zaitu. Anonimotasun, anistasun, askatasun, joko horretan, bereziki hizkuntzaren auzitik pasatuta euskaratik, baina nolako, ez? Nolako entramatua da, nolako sarea da iria? Betetze aldu, ez? Promesa egiten digun hori. Bueno, nik esango nuke oso ondo saltzen dela, anonimoa da, ez da ditu inork ezagutuko, baina berriro ere gazte bilbotar eta euskaldun garen aldetik, uste dut, erabat galtzen dugula anonimotasun hori. Hau da, erabat seinalatuak gaude. Eta uste dut hori, herri mugimenduan gabiltzen hori gertatzen zaigula, militantzian ari garen hori gertatzen zaigula, izan ere Bilbon anonimoa izatea, estandarra izatea da, nire ustez, eta estandarra izatea zer da, espainiolez aritzea, hizkuntzarekiko atxikimendu eta kezka eza, herri mugimenduetan laguntzeko eta herri mugimenduak bultzatzeko behar eta kezka eza, eta orduan gu, justo kontrakoa gara, orduan uste dut, anonimotasun guztia galtzen dugula, euskaldun, gazte eta militante garen aldetik, baina hala ere, ez da inpesimista ere, eta ez da, ez horrek ere ematen digu motibo bat eta arrazoi bat, nahi dugun hiri eredua aldarrikatzeko, eta nahi dugun hiri eredu hori eraikitzeko, edo behintzat borroka egiteko horren alde eta gugau izateko. Bai, hori, nik uste dut ere, bai, bultzatzen zaituela hori plazara eta banderaren bate altxatu behar hori, eta horretan, ba, bai, nik oso, bueno, ezagutzen ditut Bilboko Euskaldun gazte bai gehienak, zeo zertan da biltza, hau da, edo auzoko aldizkarian ikasten, edo konpartsa batean parte hartzen, edo korrika batzordetan orain korrika datorrela, edo, orduan, bai, nahi edo nahi ez, ba, jartzen zaitu pozizio batean, non, ba, zeure burua babesteko igual ere, hau da, bestela egoa galduta zaude, ez nahi dute, zeure burua babesteko, bai, boltzatzen zaitu horretara militantziara nahiz, eta zuke askotan igual gogo berezirik ez izan, ez, edo, baina boltzatzen zaitu horretara, eta, ez hau, ez baino horrela ere, ez baino horrela ere, baina jena dut, igual nahiko zenuke, ba, hizkuntzaren aldarrikapen, nean ibili baino, ba, beste gauze batzuetan ibili, ez dakit guztota saltzen nahi zela. Eta orduan, ba, bultzatzen zaitu, bai, horretara, baina, bai, bai, guztiz, pasatzen zaitu zebi. Beste,
beste ardatz edo ertze bati heldu, datu soziolinguistikoek begiratzen baitu, eta bueno, Euskal Herri osoan, lurralde guztietan gertatzen den fenomeno bada, edo nolabait, eta hipotesi bat, ez, nolabait bermatzen duena, ez, neskek, emakumeek gehiago eusten diote euskarari. Zaizuek horrela bizi duzuen, zuentzak hori gertatze ote da, noiztan gertatzen, ala bada zergatik uste duzu gertatzen dela, zuen esperientzian edo, eta hori, ba, uste ote duzuen loturarik dagoela, ez, hizkuntza autuan, ze hizkuntza erabili, eta genero rolen artean. Nola ikusten duzu dago? Nik ere irakurri izan dute diozuna, eta esango nuke hizkuntzarekiko zaintza lotuta dagoela, genero auzi horrekin, hau da, emakumeok finean kezka handiagoa dugula hizkuntzaren zaintzarekiko, hizkuntzaren transmisioarekiko, kasu honetan euskararen zaintza edo transmisioarekiko, baina nire inguruan erreparatuta nuke jakingo uneko unean ea horrela den edo ez. Nuke jakingo ziurtatzen. Bai, hori lehen ibile gara hitz egiten, eta agia dugula igual garbi ikusi arrazoi bat horrela, baina bai beste gauza bat esateko bat nator, Maite esan duenarekin, baina beste zera bat igual izan daiteke egia da, ez, nera bezaroan edo euskaldun giroetan ere, bada, egon daiteke lalako joera bat gaztelaniarekiko, eta batez ere igual gizonezkoen gan ematen dena, nolabait maskulinitatea markatzeko edo egon daiteke hor eta bueno, hor euskara batuaren kontuarekin ere lotuko nuke, ez? Euskara batua ere ez dakit, euskalkiekin beste kontua da, ez? Itanoarekin eta osea hor igual maskulinitatea beste bide batzuetatik markatzen da gaztelaniara jo behar izan gabe, baina igual euskara batua hitz egiten dugunon artean, ba igual bai gaztelaniara jotzea eta alde batera ustea euskara izan daiteke. Ba, ez dakit, gizontasun hori markatzeko edo modu bat, ez? Baina ez dakit susmo bada, oza, ez dakit... Bueno, da interesantea. Bai. Bai, segituko dugu gainera, baina oharkabean ia eguardiko ordubiak iritsi zaizkigu, eta orduan bukatzen hasiko gara. Lehen aipatu duzue, bueno, pixka bat, ez, bueno, kontrara aritze bat dakarrela, ez, euskaraz bizi nahi izateak, salbuespena izatea, autua eta bakardadea baita ere, ezta? Bakardade hori apurtzeko guk geuk jartzea aldugu batzuetan esirik, ez? Edo ze esimota ezartzen ditugu euskararen komunitatera beste batzuk etor daitezen? Askotan oharkabean ziur aski. Sumatu duzu alakorik? Nik ezirik ez dakit sumatu dudan, baina egia da, igual ez dugula jakin, jende mota jakin baten gana iritsi. Ez dakit, nik bueno, institutuan ikusten dut, ez? Nola, bueno, badere duan ikasten duten, eta eskolatu diren gazte pila batek, bueno, ez duen euskaraz egiten, baina baina euskararekiko nola egiteko jarrera eskorra duen, batzutan izan daiteke kontrakoa zuzenean, ez da. Ta bai, horre, ba, ez nuke esango euskal munduak ezia jarri dituenik, baina bai ez dugula jakin batzutan nola iritsi. Ta, bueno, zer ikusi esan dezake horrek, ba, ez dakit, ba, erregistro, lagunarteko registroen gabeziarekin, ez, euskara batuaren kasuan, erreferente, gaztentzako erreferente, faltarekin edo behintzat mota jakin bateko gaztentzako referente gabezia esarekin. Eta bai, esiak ez, baino bai igual ez dakit komunikazio falta bat ere ez, ez dakit Bilboko auzo langileak datozkio gogora, non jende euskaltzale asko dagoen bide batez, eta sekulako lana egin duen euskaren alde, baino bai hor jende pila bat igual bizkarre manda bizi dena euskarari, eta iritsi ezina edo ez jakita iristen hoien gana, ez? Igual, ez dakit, ez dakit zuze ustuz. Bai, eta nik uste dute izan daitekela, norberak bere auzoan badaukala komunitatea, badaukala taldetxoa, ba, hizkuntzaren auziarekin lan egiteko, batzeko, baina hiri bezala, uste dut, bueno, tari gara eta sortzen ari gara, baina hori falta izan dela, ez? Zuk Zorrotzan zure borroka daukazu, nik deustun nirea, baina goazen hori batzera, bai. Ez?
Ze, azken finean denok gara Bilbo, denok sortzen dugu Bilbo, eta denok sortzen dugu nahi dugun, edo, bueno, sortu nahi dugu, edo saiatzen gara, nahi dugun hiri eredu hori. Orduan, zuk zuretik eta nik niretik, baina guazen bateratzera, guri deiak, eta guazen sare bat sortzera. Oso ondo, ba, segiko genuke, gainera, igual ez, heldu eta zaharroke apunteak hartzen, baina, bueno, eskerrik asko, eta segi dezagun espaloiak zulatzen. Eskerrik asko. Eraitsi zituzten ontziolak euskalduna buru. Aleman ontziek Zorrotzako portura ekarritako zimentuarekin, etorkizun espekulatiboari eskainitako uarte aldarea eraiki dute Zorrotzaurre. Hortxe zegoen bizinai kadenas erraldoia duela ez hainbester arte. Bizinaiak hautsi beharreko kateetako asko ez dira desagertu. Joni, Asiri, Kandela, Daio, Gilene, Gul, Ira, Itza, Elorri, Jalila, Sumo, ederki asko bakizu ezuen. Lokatzak sendatu egin dezake bat, bi, iru, denat,